Kaixo, ongi etorria, zatikiekin hasiko gera. Gogoratu behar dugu lehenengo zerren zatiki bat. Zatiki batek bi zenbaki ditu, bat goian dagoena eta bestea behean. Eta biak izan behar dute zenbaki osoak. Izan daiteke positiboak edo negatiboak. Edo zeroa ere bai. Baina kontuan hartu, izendatzailea bekoak ezin duela izan inoiz zeroa. B desberdin zero. Orduan, balio dute edozen zenbaki oso, baina beti ere bekoa izendatzailea zero ez denean. Orduan dugu goiko zenbaki oso bat, beko zenbaki oso bat zero ez dena, eta deitzen zaile bekoari izendatzailea, izena ematen duena. Eta goian zenbakitzailea, esaten duena zenbat. Zer da izendatzailea? Oso bakoitzak zenbat zati berdinetan egiten duena, edo zatitzen duena. Eta goian zenbat zati hartu. Adibidez, nik balen badut 3 laurden, honek esan edu izena ematen dio bekoak, laurdenak. Orduan, oso bakoitzak 4 zatitan egingo dut. Hau bale bada, gazta bat 4 zatitan egiten dut. Bekoak izendatzaileak esaten didalako. Eta goikoak 3 zenbakitzailea da. Eta esaten digu zenbat hartu behar ditugu. Zenbat 3. Horra izan zateke, 1, 2 eta 3. Hau izan batzake 3 laurde. Esan dugu zenbaki osoak izan daitezkela. Horrek esan nahi du, egon daitekeela adibidez goian minus bat. Horran, zenbakitzaileak bale badu goian minusa edo izendatzaileak behan minus bat, kasu hauetan jartzen dugu ohitura moduan aurrean, zatikiaren aurrean minusa. Ez goian eta ez behan. Normalean guk aurrean jartzen dugu. Ez duguna jartzen da inoiz behan. Batzutan ikusiko zuten goian azaltzen dela, baina guk ikusten dugunean goian jarriko dugu beti aurrean. Bientzako minus delako. Zergatik minus zati plus, minus zeinoa desberdina dutelako. Eta hemen plus zati minus, minus baita ere minus delako. Zer gertatzen da, izendatzaileak eta zenbakitzaileak bali dute biak minus. Horan, kaso honetan, minus zati minus plus. Jartzen dugu horrela, 3 laurde. Eta erontara geldituko litzake zenbakia. Ez dugu hau jartzen, bezik beste hau jartzen dugu. Orduan, gogoratuta minusak horrela jartzen ditugula eta plusak horrela, gogoratu bat dugu baita ere, nola izendatzen diran. 3 laurden. Orduan, bekoak izendatzaileak ene bat du. Guazen pisatzen beste horrek. 3 amarren. 2 bosten. Hori dira, lehenengo izaten da zenbakitzailea eta gero izendatzailea. Zenbakitzailea batenean aldrebes irakurtzen da. Ez dugu esaten bat erdi, esaten du erdi bat. Edo eren bat. Edo amarren bat. Esan daiteke bat amarren, batzuk esaten dute, baina egokiagoa esatea amarren bat. Baina batzutan gertatzen da dugula horako zenbaki bat. Edo beste hau. Eta hau, zatiki moduan jarri daiteke. Zergatik? Hemen bakarrik dago zenbakitzailea. 6 falta zaigu bekoa. Izendatzailea. Horren esan badugu, zer dira? 6 zer dira? 6 oso. Eta 7 zer dira? 7 oso. Orduan, zenbakira bat dugunean, osoa dugunean, badakigu behan izendatzailean zenbaki bat dagoela. Eta hori izango dela unitatea. Bat. Bestetik, zatikiekin hasten geranean, 3 motatakoak aurkitu daitezke. Batetik, propioak. Zatiki propioak dira, zenbakitzaileak txikiago denean, izendatzailea baino. Edo esan dezakegu baita ere, bat baino txikiagoa dena. Adibidez, 3 laurden. 3 laurden da, bat baino txikiagoa. Eta, zenbakitzailea txikiagoa delako izendatzailea baino. Batekoaren berdinak zintzu dire. Bizango dira, zenbakitzailea eta izendatzailea berdinak direnak, adibidez, 3 eren, 4 laurden, eta baita ere ulertu daiteke batekoaren berdina. 3 zati 3, bat. 4 zati 4, bat. Oso bat da. Eta gero ditugu zatekin propioak. Zenbakitzailea izendatzailea baino handiagoa denean. Edo bat baino handiagoa denean. Adibidez, 5
laurden. Bost laurden da, bat baino gehiago. Bost zati lau da, bat koma zerbait. Zer diferentzia dago batetik bestera? Marrazki egiten baldin badugu, segurazki gehiago ulertuko dugu. Hiru laurden. Lau zatitan egiten dut, izendatzaileak esaten duen bezala, eta hiru hartzen ditut. Hori da, hiru laurden. Da, bat baino txikiagoa. Adibidez bestaltan. Hiru ere, adibidez borobilen dut orain, hiru egite ditut, eta zenbat marraztu behar ditut, edo zenbat hartzen ditut, hiru. Orduan, osoa da, oso hartzen ditut. Hiru zati egite ditut eta hiruak hartu. Eta hemen, bat baina handiagoa denean, esate digute, zatitu lautan, orduan, zatitzen dut lautan, hemen faltazen jartzea hiru ere. Lautan, orduan, bost hartu, bat, bi, hiru, lau, eta gehiago hartu behar dut. Orduan, beste oso bat hartu behar dut, eta lau zatitan egin, eta faltazen dena hartu, bosgarrena. Ikusten dezuen bezala, bost laurden, da osoa baino gehiago, hiru eren osoa da, eta hiru laurden, zatik propio delako da, osoa baino gutxiago. Nik jartzen bain badut, adibidez, zuzen honetan, osoen zuzena, guatzezate, eta positiboa badira, 0, bat, bi, hiru, lau, eta infinitu arte, propioak nun daude? Propioak izango dira, hemen ikasi, eta honeaino. Hau dena, propioak dira. Gero, batekoaren berdina, hau izango entzake, justu hortxe, eta hemenik aurrea, beste guztiak, infinitu arte, dira impropioak. Orduan, zenbat propio ditugu? Zenbat propio? Infinito, zemen, edozen puntu, eta erdiaren erdia eta denak aurkitu daitezke, hemen nahi ditugun propio guztia daude, baina hemen daude guztiak. Eta impropioak ere nahi ditugun guztia daude, ezta? Eta esan bezala, batekoaren berdina, bakarra da. Hiru hiruren, lau laurden, bost bosten, sei seiren, eta bar.